Uholdea gertatzen denean etxean bazaude, bete itzazu Nafarroako suhiltzaileen zerbitzuaren aholku hauek zeure burua babesteko. Agintariek aginduak emanen dituzte komunikabideen eta sare sozialetako kontu ofizialen bidez. SOS Navarra, AEMET Navarra, bete itzazu. Moztu itzazu hornidurak, gasa, elektrizitatea, beheko solairuetan eta etxabeetan, eta igo goiko solairuetara larrialdi kitarekin. Ez saiatu ibilgailua garajetik ateratzen arra bete ura badago. Garrantzitsuagoa da zure segurtasuna, ondasun, materialena baino. Egon informatuta eta izan pazientzia, itxoin toki seguru batean egoera konpontzen den arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Uholdea gertatzen denean etxetik kanpo bazaude, bete itzazu Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuaren aholku hauek zeure burua babesteko. Oinez baldin bazoaz, egon lasai, saiestu uholde eremuak eta igo toki garaietara. Ez gurutzatu ur korronterik, oso sakonak ez badiruite ere arriskutsuak izan daiteke, arrastaka eraman zaitzakete, edo urak daramatzan objektuek kolpatu zaitzakete. Autoan baldin bazoaz, ez gurutzatu urak hartutako eremuik. Urpean oztopoak egon daitezke edo uste baino sakonera handiagoa izan dezakete. Ura autoaren ardatzetara edo belaunen parera iristen bada, atera ibilgailutik ura flotatzen hasi aurretik eta korronteak arrastaka eraman aurretik. Atera lehiatiatik, ateak irekitzen ez badira uraren presioa dela eta. Ez egin joan etorririk behar beharrezkoak ez bada, uholde arriskua handia badago. Bidaiatu behar baduzu, erabili autobideak eta autobiak aldela. Kontsultatu nola dauden errepideak eta arriskua badago joan beste bide batetik edo atzeratu bidaia. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.